Ia, bagoa. Ena, bakazue? Aizuen ez agustio bizirik mesedez. Matias, Mark, eseri pixka bat, bai? Matias, badoa. Tranquila. Txiki txikiak zineten denak ezagutu ginenean. Batzuk negarrez, batzuk itzikez, batzuk pardela soinean. Majoko eskortuta zeundeten, irurteko gelaztean, gauza mordoa ikasi genuen, gure etxea eraikitzean. Paper birziklatu aurkezpenak, gurason bisitak gelan, lurraskako gau bere ziura, aurtengo ikasturtean. Zuen oroitzapen ederraunitz, daramago oroimenean. Gaizki eginak barkatu eta gorde onak bihotzean.